Ba, gure aldetik oso pozik, hirugarren puntua, puntu oso importantea. Lan asko imartako partidua, nik uste, bueno, tanto gorrak asko izan du diala, eta bueno, azkenen igual gure aldera eroitzen zian. Eta bueno, gu bakoitzak bere tokin intako lan egin oso gustora. Nik uste, ba, bueno, hola segitu gara daukiula, eta bueno, irutik gen iru puntu lortuta, horre konfiantza hundia ematen du, eta bueno, txapelketari behira, ba, berdin berdin segitu gara, baina pozik.